Bondeneri eta ongietori burp saiora espero dut, aste on bat pasatu duzuela eta gozatuko duzuela gaurko saioa. Badakizuen bezala, gure saioak mugarik ez du eta bikingak hasi dira burpatzen. Saiontan lau burp, kalekoak atalean imigrazioa aipatuko dugu. Batzuk asko, bestatzuk ezer. Neandertaleko gizakia burp saioan lehen aldikoz Euskal Telebistan. Superheroia atalean morbo asko eta superzistora ezagutuko duzue. Burp tour atalean Dima herria bizitatu dut eta egia esateko ez dut oso ondo pasatu. Egiazko plazer bat da hemengo kaetik ibiltzea. Listo zarete mandoa utzi zeurtasunuala ondo ipini eta jarrai dezagun elgarrekin gure desberdintasunak bizitzen. Burpon eta orain ikusten gara. Guazen. Itxasotik iritsi zen lan egiteko. Plentzian grabatu dugu eta egia esateko eguneroko bizia ez da beti erresa. Orain kalekoak. Kalekoak. Telebista? Ona. Entzun. Diego naiz, atzerritarra, bai, ilegala, hemen nago, Euskadin. Familia atzerrian daukat, 8 seme-alaba, emakumea, ama, emakumearen ama, eta azkenean familian 12 pertsona gara. Eta batzutan bakizu bizitza nahiko jodidua da, alaba txikiaren tabla hartu eta itsasoan barrena bizitza berri baten bila, amets bat edo. Hauen dela 5 hilabete atera nintzen, itsasoan sartu, tablan, bakizu itsasoan nahiko gogorra da batzutan. Han Karibean, badiru lasaia, baina gero sartzen za Atlantikoan, ez dakiz, olatuak, hauen diet, tormenta, ikaitzak eta. Nire zen Frantzia joatea, eta Frantzia, ni nada, Gorlitzen, bakizu Euskadin. Polita, parajea eta ederra. Baina lana eta gauzan nahiko garezteak dira. Hemen egunero hor lanian, bia eta ez dau ezer. Ez dau lanik ez ezer. Eta guztiz ere, jendea jatorra da, ez? Batzuk zatute, hombre, Diego, hemendik, bai. Baina, ez dut ere txamponik maten ez ezer soltatzen. Kagoen San Dios. Emakumea egunero, ez dakit, begira. Hau da Juanito, seme berri bat, dio. Gutxienez 10 aho elikatzeko. Putada, baina, dakizu. Emakume euskalduna ez dakit zer daukan, baina han bai. Hau nire kurbak eta men hotxak, bai hotxauak. Eta jendea, nahiko desatsegina da, ez? Badakizu, que si puto inmigrante, que no sé qué. Si vete de aquí, que a tu país, por la selva, ez dakiz zer. Pertsona doktorea, ez? 20 euro, eskaz. Zer egiten dut honekin? Bai ez nire familia honekin hilabete batetan jaten dut txerria 2 aldiz. Hemen. Jendea, nahiko txarria da. Orduan, batzutan, horrela municipalak eta 2 euro gaitik, dirua ematen didat eta garbitzen diet apur bat, apuaindu, baina oso
txerria edo txerriagoa, pentsa. Guztia hemen paperez beteta. Euro bat, mesedez. Euro bat, mesedez. Bakizu hemen, zein den gure lana, emigranten lana. Kakak bildu, lehioak garbitu, eta zer gaiti, bat diru beltzean gainera. Zuk uste duzu hori plana dela, bizitza horrelakoa da batzutan, ez? Batzuk asko, beste batzuk ezer, eta nik ezer. Orain dela 2 aste lortu dut hori lan bat, 2 euro gaitik, ez pentsa gehiago. Hemen jendea bai, diruduna, baina ez dut ezer ematen. Eta bueno, 2 euro gaitik garbitzen dut, edo zer, eta orain hori, Etxeberria familiak esan dit, zu, imigrantito, ez daki zer, garbituko duzu itsasontzia. Bueno, bale, garbitu behar ez, putada bat. Nik usten duen hori zerbait hobeagoa, baiake bakizu imigranteak hemen ez daukagu etorkizunik ez ezer. Ira, bueno, lanera joan behar naiz. 2 euro gaitik hemen garbitzen egunero. Migranteak hemen ez daukagu etorkizunik, ez ezer. Plentxia, gezin dirudunak, no se ke. Herrikutre hau, ni banoa Frantziara asko hobeagoa dela, vamos. Venga, agur! Hau dela 2 urte kanpoko kanal batek erreportai bat egin zuen Neandertaleko gizakiari buruz, hemen Euskadin. Eta burtsaioak berarekin egoitea lortu du. Ikusiko duzue esperientzia hori benetan izugarria izan da gure taldearentzat. Burkeriak. Bizkaiko Arraitz mendiko labar malkorretara joan gara gure taldearekin Neandertaleko azken gizakia grabatzera. Sinestezineko beroa egiten du landare dibasa honetan. Homo sapiens gizakiak luza zergeltzat jo du Neandertara, eta gure taldeak nabarritu ahal izan du ez zela asko aldatu. Ez ditu oraindik alumetak eta txiskeroak asmatu. Berantago, gure gizakia garbitzen da. Garbitasun akatsgabea du. Hainbeste zorri eta lapazorri janeta hobeki ulertzen dugu proteinaz betetako gorputz indartsu hori. Neandertaleko gizakiaren sexualitatea oso aberatsa eta berizkoa da. Karakoilari bezala, ohartzen gara gustatzen zaiola ematea baita jasotzea ere. Gure gizakiari nabaritzen da gehiago gustatzen zaiola jasotzea. Abere bat bezala bere harrapakinaren gorrotza usaintzen du eta usainduta gero bakarrik hasten du ospakizuna. Begira ezazue zelako dotoretasun eta salutasuna. Ehiztariaren dantza. Ikusten duzuen bezala jokinek arrisku handiak hartzen ditu bere elkarrizketa lortzeko.
Kontuz. Kamara, kontuz, Kontuz, hemen naiz. Arraitz mendian, hemen daukagu Neandertaleko azken gizakia, entxeratuko naiz elkarrizketatzea. Baina laguntza behar dut. Mena, eman zure soinikoa, mesedez. Mena, mesedez. Bai, hori ekain da gurentzat. Bai. Mena, lasai, Oparia! Kusi, oparia! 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 Lasai, Hemen dugu gure Neandertaleko azken gizakia, Burtsaioan. Ongi etorri, Superheroiak atalean morbo asko, supertxistorarekin ego naiz, ja bere aizpa ezagutzen duzue, ja Burtsaioan agertu zen. Hauek dira nire botere magikoak. Supertxistora nahiko desberdina da eta bere aizparekin konparatuz nahiko beroagoa iruditu zait. Superheroiak. Kaixo, nire izena supertxistorra da. Eta, bueno, txistorreak asko gustatzen zaizkit eta mutilei baita, azike horregaitik dakit dena txistorrei buruz. Eta orain kontatuko dizuet nire sekretua. Ze ondo! Haupa supertxistora, ongi etorri Euskadi da, egiazko plazer bat da zurekin izaitea. Hau dela gutxi zure aizpa ezagutu nuen, superheroia. Baina zer pasatzen da zuen familian? Nire gurasoak oso kaitxondoak dira. Eta orduan, txikitzoa ginenean, beti ematen ziguten amaiketakoa txistorra hartzeko. Eta orduan, batean, txistorra ematen zidan nire amak, eta batean ikusi nuen, haiba! Eta txistorra bakarrik altzatu zen. Oso urduri jarri nintzen eta zenuen zer gertatzen zait, amatxo maitia zer daukat, poderea ditut amatxo zezan inori zer gertatzen da. Eman, txistorra! Gora! Juhu! Ze adinekin zure lehen txistora? 3 urterekin edarrela. Eta beti nahi nuen egunero txistorra, gozaltzeko, afaltzeko eta ohera zartzeko eta almohadan ipintzen nuen bat, eta berarekin egiten nuen, nire txistor maitearekin, eta orain daukatetzean nire txistortxoa. Horan, eginen dugu ariketa txiki bat, 2 txistor ekarri dizkizut, dastatuko dituzu eta esanen duzu gure publikoari nondik etortzen diren. Presira? Bale, ondo, bai. Lehen txistora. A ber... Hau Tolosakoa da, nire ustez.
bigarren txistora. Bale. A ver. Lekitxokoa. Bai? Bai, goxo. Eskerrik asko. Begiratu zer egiten dudan txistor goxo honekin. Titietan sartu eta... Bero. Eta... Tatxan! Goxo. Nola kontatzen duzu harreman berezi hori zure gorputzarekin? Bueno, niri asko gustatzen zait dantzatzea eta mogitzea errelazugeak bezala, eta orduan dantzan egiten dut eta txistorrak nirekin dantzatzen dute pizkanaka eta oso pozik nago. Eta mutilei gustatzen zaie? Pilo bat gustatzen zaie, pilo bat. Hori da, bai. Ikai, kondo. Hori da, bai. Ikai. Hori da. Ja. Hori nire amak erakutsi zidan txikitatik. Berak beti dantzatzen zuen txistorrak fritangan ipintzen zituenean. Eta orain ikusiko duzu ezela nire botere magikoekin txistorra altzatzen dudan. Venga! Bai! Bai! Venga! Ikusi alduzuen bezala, gaurko efektu bereziak nahiko txarak dira. Gure langileak oporak hartu zituen eta nik egin nituen eta gaizki ateratu ziren, oso gaizki. Bueno, Jokin, agur! Agur! Beste batera arte. Agur! Burtur atalean Dima herria aurkeztuko dizuet. Aupa burtarak, Burp atalean Dima herria aurkeztuko dizuet. Hemen harria garrantzitsua da, eta seur naiz sorpresak ukanen ditugula. Goazen! Dima herria Bizkaian kokatzen da, 1300 biztanle ditu. Eta hemengo harriak oso politak iruditzen zaizkit. Egiazko plazer bat da hemengo kaletik ibiltzea. San Pedro Eliza hemengo beste altxor bat da. Harriak benetan interesatzen zaizkit, baina esan didate txuflaz hemengo personalitate bat ezagutu behar dudala. Non ote da gure txuflaz? Barkatu, txuflaz ezagutzen duzue? No. Txuflaz. Ni idea. Vale. Gracias. Bueno, adiós, Eta txuflaz ezagutzen duzu? Txuflaz? Txuflaz. Hemengo erdi sorgina edo zerbait egiten du kolakauarekin, magia, beltza eta... Ez? Zeur? Txuflaz? Gazte bat. Pasatu zen telebistan. Bai, Txuflaz, ez? Berra da bera badaki edo? Hori ayuntamentu? Bai, esan didate, ez dakigu, uste duten bidea pizkat erdi sorgina. Egunon. ¿Sabes quién es Chuflas? Sí, buscamos a Chuflas. Chuflas, que salió en la tele como una sordiña o algo de, o algo. Ikusi nuen telebistan eta ez duzu ezagutzen, ez? Ba, ikusiko dugu. Jauna, barkatu. Hola, Chuflas, ¿ezagutzen duzu? Chuflas. Chuflas. ¿No conoces? No. Es un tío, un rollo con el colacao que hay aquí, ¿no sabes? ¿No? Puta idea. Ni puta idea, ¿no? Vale, gracias, De nada. Agur. Hemengo jendeak esaten dute Chuflas ez dutela ezagutzen, baina seur naiz ezagutzen dutela.
Apatxo! Aupa, No zatoz? ni naiz, Jokin. Ah, Jokin, hiritarra, ezta? Ezugarria da horri. Zuzara? Bueno, Atanasio. Nazio. Zatoz. Elkarrizketa bat egiteko. Eta zer galdu zen medikan? Zer? Zer galdu zen Horako gauzak ikustea, mesedez. Egiazko... Zugarria da horri. Zergatik begiratzen dira zorpegi horrekin. Barkatu bena, aritua naiz. Pa, txo. Orduan, izugarria da. Kontatu mesedez, nola... Izugarria da, kontuz, pixka bat. Nola hasi da orduan historioa? Nola hasi historia, baina ez dut ikusten. Uste nik zerbait zer ikusirik handauka da historia honekin. Ni behin txitxarrora jo nintzen lagunekin, leheno tipo oso soziala nintzen, eta handik anatan nintzen, kotxez, bakizu hor, dinbi, danba, dinbi, pa, pi, pa, gora Euskadi, gora txitxarro. Bidetik galdu nintzen, eta hor, baserri bat ikusi nun, ara hor bildu, amona zar bat batzea honor, kriston bala hostia zukana, eta nik kolako bat eskatu nion. Ara, nola, eta, hori, sorgin bat omen zan, da, madarikazioa, bizitza guztirako. Eta orain, monskro bat naiz. Inork ez du nahi nirekin egon. Zu nahi nirekin egon? Bueno, ez dakit, zalantzak baditut orain esateko, ikusiz nire paltoa. Orduan, bueno, alde batetik gozaririk ez duzu gehiago hartzen, orduan da gastu bat gutxiago. Nia kolako bat indigestatu. Kontrolatu, bizkal, mesedez. Zoiekin, zu dirua irabazten eko zu, ez da, telebistaren mundu honetan. Ez du da, zer gehitik ez. Hombre, nik bada daukatagian zerbait harrigarria zuri erakusteko, Ados. Interesatzen bari bazizu. Bai, Guazen? oso ondo. Estalio betoze, bakizu. Bai, ulertu dut. Hemendik. Polita da, Bai, gustatzen? Bai, Oso ondo. Horrea. bai. Gara baietz. Ai, aski! Mesedez, ez dut kenduko, Ez! Ados, bai. Lasai, bai. Ados. Orduan Dima, gustatu zaizue? Neri bat ere. Yo soy aquel negrito del África tropical que cultivando cantaba la canción del Colacao. Agur! Mila esker burp saioa segitzea gaitik seur naiz ideia asko ukanen dituzuela, zuen asteburuari burp ukitu bat ipintzeko. Gure burp plato ofizialetik, agur! La